Yes, hau azin da meni. Animaliak, Zaiza pentsatzen kamara, irribar hori, elemento. Kaixo, egunon? Diru pixar bat irabazi nahi? Bai, baina... Bueno, bai. Xabalin bada, bai. Galdera batzui erantzuntak itxo. Besteik ez? Bakarrik edo laguntzarekin, Honek laguntzarekin. Bai. Bos baiet? Bos baiet, bega, bos baiet? Bos baiet. Bega, mikroak eta lehiora. Eta nandaizik gauza, bai animosak bitak. Eta bita pentsatu gabe esan duzu baietz? Bueno, saiatu inbegera. Baina jakin gabe zehazki zein baratzen duten? Ez. Eta Julian Jantze orkesle, eta nirekin ez da gauza honik. Eta baina esaten dezu. Ez, orain honetan ona. Konkistador, Ian eta horia beste kontu bada. Bueno, izenak? Susana. Susana eta? Monika. Monika, bale. Zuze arduraduna, orduan muitzeko garaien eta zuk muitu barko duzu. Eta zut denbora guzti nirekin. Senarra espada xerratzen bintzat? Ez da xerrateko? Bale. Bertako zarete? Robeitarrak, amatxo, gaztiak, eskolan ebilitakoak, asko dakizue, gai askoren inguruan adituak, ikutezakon. Honena, baki zer den? Ez lehiaketa bat ezagutzeko, lehiatzia. Beraz, sortean eta azgetezen. Denbora, nola izena du Oiartzabal mendizaleak? Oiartzabal? Juanito. Bai? Denbora, 6 segundos, ja, zazpi. Zeinen zaila den, Horixez. Oiartzabal, Juanito, alias Kaskarrabias, ezta? Edo Pitufo Roñón. Bai, zuzena, oso ondo. Txalo bat. Ondo hasi direla. Venga, 20 euro. Ikusten? Hala, zu idazkaria, la sekretaria, la sekre. Zuk eraman kontrola, Itxin bezala, ezta? Vale, venga, jarra ezagun. Animaliak eta ikusi barri jugo, jaketa ferian gauden, pixkat ezagutzeko, eta... Venga, bestea, denbora. Nola deitzen zaio hil ondoren gorpuari egiten dioten mediko azterketari. Nola deitzen zaio hil ondoren gorpuari egiten dioten mediku... Autopsia. Bai? Denbora. Autopsia. 20 segundo besteik ez. Gorpuari, ben hil ondoren. Egiten zaion azterketa. Azterketa. Zuzen, bai, autopsia! Bai, ba. Oso ondo! Bizaiatu gane pixka zirik atzea, baina zuzan duzea, ezta? Bertze 20 euro, oso ondo. Jarra dezagun, 20 segundo besteik ez. Eta senarra gatzatik. Senarra gatzeko. Bina erran, pelmak, zoazte hortikan. Zoazte hortik, pelmak. Utzi emakumek eta mela lasai. Eta bai, izatun du gatia. Baina badatoz. Venga, Baina hortxe dato. jarra dezagun. Denbora, nola ditzen zaie unibertsitateko ikasleen musika taldei? Nola ditzen zaie unibertsitateko ikasleen musika taldei? Tunas. Tunak. Bueno, bai, tunak. Tunak. Denbora. 31 segundo. Tunak. Bai. Hain nongin kantatzen tunak. Sal al balcón, tira un jamón, ez dakit balako abestiak, Clabelitos. No da, ¿abestu? Clabelitos. Nola, abestu? Abestu ez. Berak, A ver. abestu berak. Clavelitos de mi Corazón. Zuzen, oso ondo! Bertze bai euro. Eta 60, ez, sekretaria? Bai. Oso, ondo, ezta? Ez ere ingabe, 60 euro Patriken. Baina bainiken ez da bukau. Dena gaiztea inerrazak izanen eta. Seguru. Jara ezagun, denbora. Nola izena du Bilboko janari merkaturik nagusienak? Bilbon, Elgoibarren gaude, hau Gipuzkoa, ura Bizkaia. Eta bestela galdetu, Bilboko merkaturik nagusienak. Ez ezagunenak, ez gehien saltzen dunak, ez. Bestela galdetu hortik. Galdetu, paso egin, nahi duzuna. Bega, galdetu. Batzuz hemen, 2 patadun animalik, 4 patadun animalik ere. Denetetik badago merkatu honetan. Dixena. Bilbo ezagutzen alduzu ez. Arriben azta. Merkatuak badira hor merkatu desberdinak. Bai, eske zalantzan gaude hor. A ber, zeintzuk... Merka Bilbao pentsatzen dugu. Merka Bilbao. Bai. Eta nik galdetu dut, nagusienak. Merkatu publikoa, ala... Zeizten du merkaturik nagusienak. Merkatu publikoa, ala... Nagusienak. Zalik, Zeizten du merkaturik Bilboko merkatua. Bilboko merkatua famatuena edo... Zein da? Bilboko merkaturik famatuena edo... Edo paso edo bota, bat? Merka Bilbao. Merka Bilbao, denbora!
hainbeste huelta azkenen Merkabilbao esateko. Hasieratik horitzen zenuten hor mingaine puntan eta... Bai, baina. Bueno, minutu bat eta 48 segundu, Merkabilbao. Jo. Auskalo. Merkabilbao izango da. ¿Ves? Herriberako merkatua, ez da Merkabilbao. Arrazoia zen eukan. Sekretaria, txak. Bueno, merkatua, hemen elgoi berren badago merkaturik? Bai, hortxe. Hortxe mertan, hori da merkatua? Bai. Joder, merkatu modernua. Geixegi. Oso, egun egiten zarete? Ez. Badakizue janariak eta fresko prestatu behar diela. Bai. Egunera merkatura joan ikusi zer dagoen, eta horren arabera gero eguneko bazkaria prestau. Edo zuek edo senarrak. Bai. Bega, beste galdera, denbora. Zer esan nahi dute musika munduan erabiltzen den LP izkiek? Esan Long nahia. Long play. Bai? Bai. Denbora. Jute. Long play eta geratu zetolako aurpegi batekin, zeba? Ingelesez eta badakizu? Bueno, Pixka bat, musika bintzak guztoko bai. Bai. Odon, LP, long play. Bai. Joder, eta bai, zuzena, oso ondo! LP, oso ondo! Bertzen bai euro. Hala, bueltan. Ara izagon. Bueno, eta ja musiken guruan ari garenez, hola musika gustoko edo, zein duzue? Denetik pixkat. Ez da izan da behiz bal, holako... Neritxian, alabak eta mailu urteko alabak eta melendi. Bost, melendi, ondo. Bega, denbora, nork margotu zuen Vatikanoko Kapilla Sistinako bóveda? Nork margotu zuen Vatikanoko Kapilla Sistinako bóveda. Hau oso zaguna da. Miguel Ángel. Bai? Bai. Denbora? Bai. Denbora. 2:04. Kapilla Sistina. Bai. Jakulurrak inana. Eta Miguel Angelekin zitu gauza asko. Bai. Uste duzte? Bai, ja, azkenian ja... La Kapilla Sistina edo berak margotu zula, ezta? Bai, ne uste, bai. Bai? Ja. Ba, ondo! Hala da, zuzena! Miguel Ángel edo nola euskeraz? Mikel Gotzon. Hala, Mikel Gotzon. Vale. Nik izaten dut beste Gotzon, baina dida saioan ahitzen dena. Hola, xe? Bueno, sekretaria, zenbatu dirua? Nola goaz? 80 euro. Eta 2 minutu eta 14 segundo. Besteik ez. Guainiken denbora erdia ez duzu agortu. Beraz? A ver, esan galtzen, no? Horixe ba. Bueno, ba, ikusten duzuena, ja galdera zail batzuekin ditut eta asmatu. Bega, ara ezagun, denbora. Nola deitzen zaie, behin eta berriz oharkabean gainera, egiten diren gorputzeko mugimenduei. Nola deitzen zaie, behin eta berriz oharkabean, nahi gabe edo, egiten diren gorputzeko mugimenduei. Tics. Tics. Bai? Tics. Denbora. 2:29. Hala, nola izan daiteke tikbak, a ber, bota. A ber. Fisto pecador. A ber, bota, a ber. Pero begixekin eitzen. A ber, nola. Halako txeko tioso. Zuzen! Oso ondo! Bertze 20 euro! Venga, 20 euro. 2 minutu eta 29, okeraz ba naiz? 2 eta 29, oso ondo. Denbora erdia agortuta. Bueno, venga, telebizte gusten duzu, bai? Venga, denbora. Ze izen ez dezaguna Jose Miguel Monzón aurkezlea. Tik-tak, tik-tak, Jose Miguel Monzón. Ez da inzaila, Ez da inzaila, Jose Miguel Monzón. Eta bestela galdetu, oso famatua da. Oso ona bere lanian. Venga, Jose Miguel Monzón galdetu. Norra, Jose Miguel Monzón. Zein da Jose Miguel Monzón? Venga. Ez da inorrera, baten bate daki zein da Jose Miguel Monzón, aurkezlea. Venga, hortik galdetu, venga. A ber, ba. Oso ezaguna da, Jose Miguel Monzón, humori egiten duna eta. Barkatu, zeue badakizue zein da Jose Miguel Monzón aurkezlea? Ez? Badakizu zein da Jose Miguel Monzón aurkezlea? Ez. Ez da ez. A ber, ba, zein galdetuko dio neu, ba. Barkatu, Jose Miguel Monzón aurkezlea badakizue zein dan? Ez da ez. Barkatu, Jose Miguel Monzón aurkezlea badakizu zein dan? Ez da ere ez? Vale. Nor izango te den? Sari batean. Bai, eman dute sari hau normalien esaten da bare iztut merezi. A ber. Ez. Ez? Paso? Bai, izen batola bota... Josean, denbora. Jose Miguel Monzón, Josean. Jose Miguel, Jose Antonio izango balitz. Bai, baina... Josemi, zatekotan, Josemi.
Ba, tipo honek esan zuen bentsat sari bat eman zioten, eta normalian, nik saria ustut merezi taldean. No, nik erki irabazituko sari dut, nik merezi dut, eta ni naiz El Gran Wyoming! Ai, Dios. El Gran Wyoming! Eta regatik merezi dut sari hau eta zakizeta bakizer. Humorretsua, ez dan guapua. Ez. Oso ondo irakurtzen duena, intermedio, saioa. Bai, hori bai. Eta, bueno, gauza guzti hauek berak esaten ditu. Beraz, ez duz Hala, asmatu. horretan. Demora asko. Agortu duzu galdera honekin, Bai, ez zela intzaila, gehiegi. baina, bueno, minutu bat eta 10 segundu bainekan. Ez da gaizki. Denbora, nola izena zuen Daniel Biurriaren, Daniel Travisoren, Bai. txakurrak. Rufus. Bai? Bai. Denbora. Emakumia, zuk etxin zeitentzo, lana, telebista ikusi edo zeitentzu zuk? Telebista ikusi. Asko! Geixegi. Konkistador izan ezik, gainontze guztik bai. Bueno, orduan, zure ustez, Daniel Biurrieren txakurra Rufusa. Joder, zuzena, oso ondo! Oso ondo! Txalotu garbo pixka egin, hola bai. Venga, tori, bertze 2 euro, denbora, ba, jaia 4 minutu. Jaia 4 minutu. Beraz, martxa horretan, 2-3 galdereteko denbora izango duzu. Martxa hortan bai, baina Martxa bestia bezala horretan. tokatzen baldin bada. Ordon, ikus ezagun hain, ea orain honetan. Zuk long play, hori bazenekien, LP, baina eta denbora, zer esan nahi dute, OK siglek. OK, OK siglek, zer esan nahi dute? OK, pentsau edo galdetu, OK, OK, A ber, lekua. pixkat bitxia da. A ber, Robert, zer nahi da esatia ingeleseko siglak? OK. Eta da, esanai, benetako esanaia, Ondo da, ondo. OK, OK, bai. A2, eta Bai, baina zer esatia nahi debe sigla horretxe. Nolatan sortu zen LP da long play. zergatik. OK. Hori da, galdetzen diguna. Venga, lauta berrogei, erran muitzeko, launari. OK. Azkar. Paso. Paso, bai? Bai. Denbora. Lauta berrogeita zazpi. Zakite. OK. Ari ginen hitz egiten, eta bai, A2. OK, prestaude, Bai, OK, bai, A2. hori bai, baina Bai, hori da zer guk erabiltzen esan duguna, baina zehazki OK. Sigle, zer esan dute, Zero killer. Zero killer, dio, zure senarra da? Neria. Zuria, zero killer, bai, hori zen erantzun zutena, zero killer! Edo bestela hildakorik ez. Hori da, gerra garaian eta hola, ba, erabiltzen zer moduz, zero killer. Bai, pasatu du, bai, lasai zuzen bari, bai, harteko dio dela dirua, lasai. Ari nintzera, salpena ematen, emetxe dago, taka. Ez, Punta etorki. hauek txalotu dute, ez dakizek txalotu dute, baina... Bueno, gerra garaian zer mozatera da, eta zero killer, orduan ondo. Hortik dator, 0K. Eke bera, egunero ikasten da zio zer, gaur bi gauza, Herriberako merkatua Bilbon, Joder, eta ero izan zero da. killer. Oso ondo. Bueno, ba... 4:57, orduan, orain honetan oso azkar ibili barko duzu. Ia asmatzen duzen, bale? Zorte hon. Denbora, zertan da ezaguna Bobby Fischer? Zertan da ezaguna Bobby Fischer? Ruben, Bost zertan segundo da falta. ezaguna Bobby Fischer? Bobby Fischer, Bat, zertan da ezaguna? denbora. Ja, esan. Ez da erantzun zena. Bobby Fischer. Ez que Bobby ezaguna itzen jatan, Fischer. baina ez dakit zerena. Kasparov. Dios! Jos! Ez da jangoiko baizik eta zer da Bobby Fischer? Zer gete ezaguna? Ajedrez. Xakean jolasten zuelako eta oso ondo gaina. Xakea zer erantzun zena, ez duz asmatu beraz. Venga, sekretaria. Vale. 20 euro, oso ondo. Bueno, a ver, gordeko tau txartela. Taka, krono hemen, 5 minuto ya, fuera, agortuta. A ver, sekretaria, zenbat? 60. Bueno, 60. Osta goizki. Afarirako oso ondo. Bi lagunentzako bai, 4 ez. Baina, 120 eurokin, nik uste dut, gau galanta erre pasatzen aldera. 120 eurokin. Eta zein behar da? Oso azkarra zehalzu, ba, proba gainditu. Orduan da, proba bat egin. Gainditzen duzutela, bertze 60, 120 euro patrikara. Baina, ez pauzua gainditzen, taka, Tana. eta zen patrikatekin barko zu parrandaka. Jakin dezakegu zein behar dugun? Erantzun baino lehenuo? Denbora batian zerbait ere. Eta horrain irakur dezaket. Neu behintzat ez, eta neu mugitxu binaiz. Bika, baina zer. Ez, Zu bai, zu pres, egon zinake. Ez que ez da neria bakarrik.
A ber, zeu pres baldin bazauz, niri berdin zait. Baina bera behar du. Bai, berekin behar du. Ez. Venga, bai ala bai. Bai ala ez. Bai ala bai, ez ala ez. Neu nahi xodet ezaitz. Baset, Ez. Ez duzu ausart jokatu behar? Ez. Bueno, txano euro bat, 60 euro, 2 muso. Oso ondo bikote. Eta horrekin gaur parranda txiki dugu guzti. Venga, argazitxo daterako du hemen. Bost baiet! Hola bai.